Así es, John. Senior mailako finala jokatzen hasiko dira une batetik bestera, Lezamako ordezkaria eta Abadiñoko atxartekoa. Gerriko Gorri Iñigo Aurtenetxe, aurrelaria, eta Urdinez Asier Aspuru, atzelaria. Bizkaiko kluben arteko lauterdiko kopako azkeneko finala martxan da. Sakez egin du lehen da biziko tantoa. Aurtenetxe, Carmelo Ariznabarreta. Aurrelari bat eta atzelari bat, joko modu ezberdinak izango dituzte. Zer esan genezake hasi horretik? Bai, Iñigo gainera Aurtenetzek aurrera juten dan pelotari da. Airean asko aritzen dana, ezker gantxo batez be. Da Aspuru, nahi atzelari izan, Lauterdi Barron oso ondo aritzen da. Sake indartsu deko eta askar mugitzen da kantzan. Da nahi atzelari izan, Lauterdi Barruko joku hau menperatzen du oso ondo, eta horrezagaitik hemen dauze bisek finalian. Metro eta 85 zentimetroko atzelaria da. Txapa gainean azkarri bili du pelota, ondo Aurtenetxe, Goleaz Aspuru, Zabaldu Iñigok, Otera jarriko da erdi-erdian. Goleaz Aurtenetxe, kanto luzea egiten ari dira. Bai, esku egondo berotu gara, bai. Airez Aurtenetxe, Aspuru. Bai, pelota hobe jolaztekoa da eta jokatzekoa da eta luze ingo da pelota honekin partidua. Nik uste laster aldatuko da bila materiala. Aspururen lehen da biziko tantoa, bana. Iaz Asier Beitiak irabazi zuen maila honetan. Erraz nagusitu zen gainera. Derioko udal pelotaleku honetan jokatu zen final hartan. Lekukoa Asier Aspuruk edo Iñigo Aurtenetxek bietako batek hartuko du. Pelota aldatzeko asmoz da Abadiñokoa. Lehen esan ez du, Carmelo, atzelari esan arrean sakatzen badakiela, ez? Bai. Sake agorra deko eta ondo juten da sakera eta nik uste miningo dagoela sakezu. Aukeratu du pilota. Berria izango da eta horrekin saiatuko da. Antoak menperatzen. Aurtenetxeko ohitura handirik ez du izango. Sakeak erantzuteko binakako partiduetan, baina lauterdian eskarmentu handia duen mutila da eta urti pelotan eta halako partidu asko jokatu du Lauterdi Barrun da gainera esan bidalen banakan behazko jokatutak dago, bakeko txapelketa behira bazitadeko eta errestuan da bebadau ohituta. Aspaldi bikotek gaibiten da gehien bat aurreko kuadrotan, baina nik uste errestuan da prestatute dagoela ondo aritzeko. Sake ona, Oso ona. Horre albotik postura indartua deko eta ematen dio gurra sakean. Oso ondo gurutzatu du. Pelotak ezker hormarekin bat egin baino lehenago sartu du. Ezkerra Aurtenetxek, baina indarra handia zeraman eta ezin izan du jaso. Marka joan aurretik da Asier Aspuru. Eskubiz eraman du Aurtenetxek. Abadiñokoaren sakea ondo zabaldu du. Oso ondo. Berriz ere ezkerrez. Oraingoa txapara joan zaio. Zalantzaren bat badauka pilotarekin Aurtenetxek, pelota berarekin segiko ote duen, esan dio Markel Zabalari. Eta
beldur ziren, lehen da biziko pelota horrekin, Carmelo, luzetxo joango zen partidua. Bai, gainera, nik uste, sakia dekonean be, ino horten be, pelota pizka behar duela, gero bueltan airean juteko, da, beren jokureko ere, pelota pizka behar dugu, horra irian da bienean da pelotia lurretik zoze bibiltzeko, ez? Utsa da Inaspuruk, enmatera joan da, berriro zabaltzera, lurrera erori zaio. Errestua oso nahi zen da, golearekin ez du behartu, baina erasoan hasi nahi zuen. Bihuts jarraian egin ditu ezkerrez Abadinokoak. Airearen bila, ez du nahi bezain ondo egin gantxa, baina nahiko izan atantoa izateko. Lauetari. Hor normalean ondo burutzatzen dut, Azpuru benik uste ez talakun, pentseute askoz begeia gurutzatuko zuela, eta orduen geldi geratu da, eta gero damutu da, jakinda, erdire junezkero, jarrituko bazuen, segurazki pelota hori buena zituko muen ongo zen. Asko baztertu du, arresto ona Azpuruk, orain bai, ondo zabaldu duela ezkerra idez, baina agintzen hasi nahi du Asierrek. Golea Urtenetxe, Sotamano azkenean. Botera Azpuru ezkerrez. Falta. Bai, falta mandi. Pasa eginda. Luze egi. Jodu. Eta opari desente. Bai, hori da, Ze Azpuruk momentuz, Ordenitz egindako tantoak Azpuruz botatako gehienak, Hiru dolauia bota ditu, eta bostantotik hiru pelota edo lau oparitzea asko diez. Marraren atzean egin du potea, ondo ikusi du Humberto Altzagak eta etzaio nonbait bigarren pelota hau ere askori gustatu Urtenetxeri eta lehen da biziko askatu dio epaileari, beraz pelota lehorxeagoarekin ekingo dio 8. tantoari Lezamarrak. Lau terdiko Marraren bila Urtenetxe altuta handi eman da. Azpuru, botera jarriko da berriro Inigo. Presari gabe. Jokoan utzi du pelota Azpiruk. Normalien bera gortu behar zuen igual partido bitxo, baina prisa gehien dekona Azpuru dekola dirudi. Hemen oin bera pelotia moten gobearrean, oin be zabalean dejada, eta uste presa larrekin nabila joatzen Azpuru. Aukera izan du horre, ondo botatakoa, baina barra azkarri igual jokaldi egiteko. Eta presarik izan ez duena, tanto honetan Urtenetxe izan da, 3 pelotazo luze jo ditu, presarik gabe ikusten ari da, huts egiten ari dela, eta behar bada horregatik edo, lehen saiatu da, boleaz eta ezkera idez, eta baina oraingoan lasai, aukerarik bilatu gabe, tantoa luzatzera joan da, pelota egokia aterata, 6etari, eseri egin dira, Urtenetxek ala eskatuta eta Azpururekin altzelai afizionatuen mailako pilotaria Gipuzkoarra izatez, baina aspaldi Bizkai aldean bizi dena, ez dakigu zertan dabilen, lehen pelota utzita 6 hilabete kantxetatik kanpo izan zen, baina gero Euskal Liga edo jokatzera utzuli zen, ez dakit aspaldi honetan zer dabilen, Carmelo? Bai, baina txut, hemen bentsat Bizkaian lako txapeletan daztuaz ikusi. Badakite lanien dabil da ez dakit igual apurbet itxita degola, baina, bueno, bestela ondo prestatuta dagoenien ikuste Bizkaien mailan txapelketa askotan hoien egoteko gaia izan dagoela, eta ez dakit, gero galdetu beharko dugu, aspaldi frontoietatik aritzen den ala ez. Lauterdian gainera, espezialista, Bai, eskuz banaka eta lauterdian oso pelotari gogorra izan da langilea, beti ondo prestatua, tanto guztietan daukan guztia emateko prest,
Da bai, nik uste txapelketa hontarako aproposa. Azte gantxoa sartu dio Aurtenetxek Azpururi. Bai, bikaina, gainera esan gertu-gertuko pelotia eta ze ondo zabaldu duen goitik. Ze ondo zabaldu den pelotie zabalea. Oso ondo. Bana eta bina egin dute geroztik, aurretik dabil Lezamako ordezkaria. Inigo Aurtenetxe 24 urte ditu. Azpuruk 22 oraindik, irailean 23 beteko ditu. Sake ona, errestua justukoa izan da, eta bikain bukatu du aurrean. Bai, saketik etor dana, sake bikaina esan da luzea eta orduen denbora eman dio lasai jokaldi egiteko. Zazpi eta hutseko partziala lortu du orain arte Aurtenetxek. Senior mailako txapelketa honetan 38 pilotarik hartu dute parte. Luzegia. Bai, nik uste gainera naita indeu, Bote oso eskasa mandeu, da ono esan du hobeto bigarren aukera, da nik uste naita altzatu duela sakea pasa egiteko. Askoz laburragoa, bigarrena, bolea zorain luze. Zuloa zabalean ikusi, bertara bota pilota Azpuruk. Airez txokoan utzi, eta bederatzi garrena. Angeluak ederki ari da bilatzen, Aurtenetxe lehen zabalean, orain txokoan txapan gainean, eta ezinean dabil Azpuruk, bere jokoa ezarri zinik. Aurtenetxe horre irugarren kodortan ondo jarri da. Ez dakit, horra Azpuru ez dio libratzen, bai bolea bai gantxoz hor jarri da, eta horra erasoan ari da denbora guztien, da buena inbertsuen dauenien lasai pelotuan ibili, eta gero hor irugarren kuadortan jarri eskero, tanto amaitu. Aurtenetxeren sakea, zuzen xamarra, eskubiz erantzun Azpuruk. Ederki txokoan luze, Lezamarrak, bolea orain, oso ona. Oso ondo. Ze iruzpalo tanto egin ditun, Aurtenetxek. Azkeneko minutuotan. Gantxoz zurutatutakoa bikaina, txapagainean txokoan utzitakoa ere bai, eta zer esanik ez, azkeneko bole hau. Aurrelariek behar dituzten errekurtso guztiak erakusten ari da. Luzegia aurreneko sakea. 220 pilitarik parte hartu dute Bizkaiko kluben arteko lauterdiko kopan. 8 honenak iritsi dira finalera. 4 txapeldun izango dira. Eta 4 txapeldun orde, 3 txapeldun badakigu zeintzu diren, Mikel Aurrekoetxea, Oier Etxebarria eta Alain Prieto Ortiz. 4. Inigo Aurtenetxe edo Asier Azpuru izango da. Oso ondo. Aurkari asko behartuz. Inigo oso ondo da joatzen, gainera botera egurra ematen ari da, jokaldirekin barik, eta gero airean amaitzerakoan, Botera serio jogatu, luzetu pelotasoa, pelotaka da, eta gero aurrien, gero bai boleaz bai gantxo, gainera asmatzen ari da, eta nik uste ointzen momentu honetan oso lasai jogatzen, da gauzak argi dekola ikusten da. Patxada hundia erakusten ari da, sake erdi-erdikoa.
Aurreratu egin da Aspuru, aire sartzeko moduan. Hortxe izan zezaken aukera, baina ez du aprobetxatu, eta erasoan berriro Aurtenetxe. Oso ondo, oso ondo. Txapagaino hori ondo bilatzen, Goleak da honek be, ez ematen, ez da juten indar guztien matera, baizik eta ondo txapagainan jartzen, eta benetan partidu edarra da bilaite. Altzelai altura eman dezaiola pelotari esaten ari zaio. Eta nik uste Aspuru damutuko dela partidu hasieran egin dituen oker horietaz, bat ere beharri gabe segituan presaka. Ba, eta gainera, hain benik uste tantu guztietan bera da bilela, bai eskumaz bai eskerraz, presaka mugitzen, peloti albo batera eta bestia, Nik uste hori bedoela, eman pelotiari, gogortu tantoa eta bere saiatu Aurtenetxek ere erosu egotea, Denbora guztie dabil eskerrakin zabalera, eskumakin edo dejadea, eta nik uste lan gehitxo inbiko dauela Aurtenetxe bentsatia nekatzen dan zozer, ze bestela oso ondo degola neurri hartute, pelotiari emone botera, eta gero airez ondo amaitu. Amairu eta bigarrenetik amairu garrenera, zuzen joan da orain goz Lezamarra. Amaika tanto jarraian eginda. Arresto ona orain Aspururena. Botez dabiltza biak. Ozta sartu ditu azken bi pilotakadak eta orain aurrelaria bailitzan. Oin ere bera bi pelotazo ona eman ditu, dominatu du, baina azkar aurrera juten da, Hortxe du Aurtenetxe, bi pareta. Aurra Aurtenetxe askoz gehiago da. Ikusten da bera tranquil dagoela, Aurtenet Aspuru bere jokoen sartu dela, Oinera bera junda Aspuru airen bile, azkarregi, eta aurrien Aurtenetxek oso ondo menberatzen du joko hori. Eta lanin berda guenien ametik segarren kuadrotik ere, oituta dago, askotan jolaztu du banaka, juvenei artere ia atxelari izindako pelotari izan da, gero pauso aurreko kuadrotara eta pelotan ondo dakiela erakusten dago. Ezkeraide sartuko da. Lasai, badaki ondo sartu ezkero gantxoa ez duela aurkariak errepatuko. Sekulako eskarmentu erakusten ari da, patxada, lasaitasuna. Bai, oso menperatuta dagoela hori jokaldia ikusten da, ze tranquil juntan da, zelako abiaduran gainera txapagainan jarri du pelota. Aurrelaria atzelariaren aurka, oraingoz behin alde handiz. Agintzen ari da aurrelaria. Eutsi beharreko sakoa. Aurtenetxe luze. Ezkerrez. Txokoan orain. Aspuru. Beti gora eraman du Aurtenetxek. Boleaz pasa egin nahi. Hortxe dauka aukera. Asierrek. Berriz ere bai. Bipareta efektuarekin kanpora. Kanpora, bai. Bueno. Ondo botatakoa. Baina abiadura askorekin, baina kanpora guñako, Ikusten da Aurtenetxeri tanto luzik ezakola gustatzen, betetzen dela, eta orain arte Aspuru, berak azten da aurreko joko hortan, eta normalien gainera aurre galtzeko arrisku bihaudeko, eta nik uste gogorra tanto luzetu beharko zuela gehitxo. Julen Altzelai, Asier Aspururen aldamenean. Konponbide zaila dauka partidak 16 eta 2 atzete baitoaz. 24 urte eta txapelketa asko bizkarrean ditu. Aurtenetxek nekez utziko dio horrelako aldeari. Ies egiten Lauterdiko kopako txapelak gertu ikusiko dugun uzkero. Lezamarrak. Markel Zabala dauka aldamenean. Zer esan askorik ez du, dena ondo egiten ari baita bere mutila. Bitik 16ra zuzen joan da Inigo.
minutuetan 18 tanto indituzte ia denak alde batera erori dira. Urtenetxe. Arresto ona Aspuruk. Ja, beste era batera jokatzen duen Asierrek golea txokora. Berriz ere preso dauka, baina kanpora bota du Urtenetxek berak. Asmo ona izan da, baina dana ondo urten da, ezin da urten da. Lartxu zabaldu du eta junjago kanpora. Sakearekin zerbait egiten hasten den Asier Aspuru. Sake ona dauka, tanto baldortu du bigarrena. Eta horren txaropenez ekin beharko dio urrengo tantuari, ezin du finala galdutzat eman. Aurkaria oso urruti duen arren. Sake ona. Baita arresto ere. Aspuru. Laugarrena. 56. Abadinoko Atxarte klubeko ordezkaria da Asier Aspuru. 22 urteko atzelaria, sake ona dauka. Eraman Urtenetxe, baina aukerakoa gelditu zaio lehen dabiziko kuadroan. Bere burua saldu du Bejadarekin eta tanto izango da Urtenetxe bentzat. Bai, Bejada inoso, normalen gainera esak errestoa egiten dauena, ja aurrean zaguten da. Eta ez da erreza Bejadas tanto sartzea sake bueltan. Da oso errez heldu da gainera Urtenetxe. Aukera handiak, hain berriro bezakea eskutan Iñigok. Pelota aldaketa. Eta, bueno, gero eta partioen amaiera gertuak. Bost tanto falta zaizkio Urtenetxeri. Tituluaz jabetzeko. Golea Zabalera, Eraman Aspuru, baina beste aukera bat gelditu zaio Iñigori. Hori ere Eraman Abadinarrak. Hankageldian jokatzen aritu da Urtenetxe. Aspuru. Segituan jartzen da Zabalean Urtenetxe. Badakilako postura horretan orain arte hori egiten saiatu dela. Gantxo sartzeko aukera, barruan, oain bolarekin saiatuko da. Nekatuta dagoela esango nuke Urtenetxe. Bai. Txokoan luze. Baina ondo ari da joatzen, Bai, oso ondo. Oso eta lau, ez dakit ezate den berriro, ez eutzen etorriko. Segitzeko asmoa du. Bai, baina denbora mangotxo, segurazki. Bai, denbora, ikusten da, bueno, betetzen dela, baina oso ondo da joatzen. Oin ere, ondo eutxi dio tantuari, eta azken momentuan, amaitzeko momentu hortan ez teko larasurik, ez? Hemezortzi eta lau, askoz orekatu dagoa. Espero genuen senior malaeko finala. Atzelaria parte zailetako bat, Asier Aspuru, baina lauterdian jokatzeko ezaugarri onak dituena. Sake bortitza, mugikortasuna ere bai. Baina gaur nahaztuta hasi da hasieratik presaka. Eta argi ikusten ari gara orain. Tantoa luzatuz gero askoz gehiago sufritzen duela Urtenetxek. Eta
Aspuru berriz partidu hasieran eta ia partidu osoan zehar tantoak laburtzen saiatu da, luzatzen saiatu beharrean. Kantxan dira berriro bi protagonistak. Urtenetxe sake ateratzeko prest. Eta errestorako zazpigarren kuadroan Asier Aspuru. Luze, bai. Sake mordo, atera du Luze. Urtenetxek. Baina ez du gehiegi arduratzen. Oso seguru da baita bigarrena sartzerako garaian. Hortxe da, ezker hormarekin nahaztuta. Hemeretzigarrena Sakez. Ondo bastartuta egon da, baina, bueno, eguste Aspurun mailarako, esan eramateko sakea esan da, ikuste be Aspuruk apurbeia partidutik kanpo dagoela, eta ikusita emaitza nola doien da partidua, da joko aldetik gaurkoan beintza, zelako aldea dauen, nik uste apur bete etxita, da Inigo berriz aldiz, oso ondo, Hori ere eraman gabe utzi du, 24, bi tanto baino, ez zaizkio falta Urtenetxeri. Garaipena lortzeko. Hogeita 5 minutu oraintxe. Jokoan jarri dutenetik. Aurki amaituko dela ematen du senior mailako finala. Aspururen ezkerkada ona. Rotu egin du pilota, Tejada Asierrek, Urtenetxek txokotik txokora. Zabaletik zer egiten duen, erdian utzi du, Asierrek orain bai. Heldu da, pelotara Urtenetzen heldu da, baina ezin izan duen egin. Aspurua, Tejada onda bota duen guan, ez dio zabalera bota, baina usten dana da, bera behintzat aurreko joku hori nahi duen, da ia tantu batxiko horrela lortu. Horixe izango da, oraingoz Beñipin helburu bakarra tanto batzuk egin eta emaitza txukuntzea. Final bat izan da, lauretatik borrokatua, 22 urte zazpikoa, baina beste hirurak oso erraz irabazi dituzte txapeldunek. Sake ona Aspuruk, eraman Urtenetxek, Tejada Inozoa. Hor pelotari emon inbilako pelotari. Pelota batean euki eskero, hor eskerre forman kontra txikindu bida hori pelotia. Eta errezegi. Oinere tantontan lan gutxi. Orduen aukera handiak egin. Baten dio gaurkoan Aspuru. Azkeneko tantoaren bila Urtenetxe publikoaren txalo artean. Sakez egin du 22garrena, 22 nagusitu da. Iaia, finalik ez da izan, Carmelo. Inigo bere jokue oso zonden iten. Urtenetxe bikain ibili da, eta gainera nik uste sortzi amargarren tantotik aurrera ondino lasaitu gehiago hartu dugu. Ikusita Aspuruk zebiela gaur joko horrek egiten. Orduen Urtenetxe oso tranquila aritu izan da bere jokoa egiten, botera tranquil jokatzen, luzatzen pelotakadak, eta gero batez be remate momentu hortan itxe liberi da, bai boleaz bai gantxuz, tantuak morduak eta oso bikainak egin ditu.
Bueno, Inigo, zorionak. Zer asko. 27 minutu eskasiko finala, ez zenuen horrelakorik espero. Bueno, hombre, izateko final bat gogor espero nuen. Beraz, agero izena eta pelotea bastante ondo dabil, eta bueno, beraz, pentsagot partidu gogorra plantea duela, eta bueno, hola, nurtean bat izan geuzek, txartu bez. Justu kontrakoa planteatu du, ez? Partidu azkarren nahizuela ematen zuen. Hombre, izateko, partidu hasik eran, izan, bueno, hasik etekia sartu alban, izerdi bota eta bero, eta kontxeta dute, eta pentsagot, geuse favore eukiote eta ja, markagora nalde pasauz, gero geusek fasilo urtean diez. Baina, beragatik esaten dute, ematen du, bera tantoa erraz egin nahi zuela, azkar bukatu nahi zuela, eta igual kontrako taktika komenitzitzaiola. Izelek igual presak edo, partidu nahi modu, bera gure deuen moduen behezta joan, eta bueno, janbien got planteamentu nahazten edo zuzen mobitan, eta bueno, ezak urten, beti behatxetik joan da markadorean, eta horrepe importantzia asko deko, ez? Eurti pasoaz, geuzek urte intendiez, eta txiti pasoaz askotan, ez. Nahiz tentxino osoa bota, Gozatu egin duzu gantxoak eta boleak eta... egiteko, nire joko nahiz te botez be, guztur egon, airez eta bastante ondo moldadutenaz, eta bueno, geuzek gora urten dago posik, oso posik. Zorionak. Zuri, ez gau? Hortxe da, herri partxu eta zoriontxu Inigo Aurtenetxe, 24 urte dituela lortu du, Bizkaiko Lauterdiko txapela handia, sari banaketarekin berehala hasiko dira. Lehen da bizi, kadete mailako finalistekin, Kimet Zapiko Dimako txupulusuetakoa. 6 tanto baino ez dizkio egin, iaz ere finala jokatu zuen, tanto gutxi egin da amaitu zuen orduan ere, ea datorren urtean, maila bat gorago, juveniletan jokatu, eta 3. bai, txapela lortzen duen. Gaur Mikel Aurrekoetxea Lemoako ordezkariak irabazi dio, batetik aurkariak eman dizkion erraztasunak aprobetxatu dituelako, baina berak ere ondo jokatu duelako, Carmelo. Alasa, Mikelek bere lan ondo indeu, gainera partidu erditik aurrera ja Zapiko behia eskutatik guztia ditu da, eta oso errez, Mikelek bere jokoa ondo indeu, luzendutatuek, oso serio egon da partidu guztien, da akatsik egin barik, eta horrekin ikuste atadola partidu, eta gainera errez, Eta honi bere aitek, taldeko delegatu modun, horre klube mailan, horre txapeldune trofeoa berak hartu dugu, da nik uste bizek posik goteko motiboa dukatela. Aita semeak beraz, Odiuneko koska gorenera igota. Ondorengo txanda, juvenilitat izango da. Juveniletan ere, Lemoako ordezkaria izan da irabazlea. Oso arraz, benditu du Jon Rekagorri. Alexis Apraiz, pelotari profesionalak, eman dio domina. Ia 2 metro da Gernikarra. Eta gure datuetan metro eta 80 zentimetro jartzen duen arren, nik uste gehiago badituela Rekagorri. Rekagorri belusi da, Hor, txapeldun, Etxebarriak, oine bera segunaz da, uste hanketan da, holan lesiorik ez dola izan da, tensioren asuntu izan da horrek pikiak, beste arazuk ematea horre esterreko pikiak, baina, nik uste partiuneko errez eraman duela tensio hori somatzeko, baina, ondino gazti da, eta badiuri gorkoan, urduri jarri dela. Etxebarria jaunak eman die txapela eta garaikurra Lemoako ordezkariei. Oier Etxebarria irabazlea arazo fisikoak izan arren, 7 tanto baino ez dizkio egin Jon Rekagorrik. Eta denetan partidurik onena, 22 urte 7koa jokatu dutena, Mungiako danak batetik, Usansolo bestetik, 10 aurreratu da Aitor Aptutxa, baina gero ezin izan du garaipena lortu. Alain Prieto Ortizek partidu ona egin duelako.
21 eta 18 arte berdinduta joan dira. Mikel Urrutitzko etxeak eman dio domina Atutxari. Eta ozta lortu du garaipena Ortizek, baina zalantzarik gabe Carmelo horixe izan da gaurko partidurik onena. Bai, nik uste partidu borrokatuena, ez? Batez be Atutxak hasiera indartzu eman duela. Ortizek, horri igual apurbet lo harrapatu dio, eta horren esker kriston abantai hartu du Atutxak, gainera bere diteko lehenengo zatien dau. Eta gero handik aurrera, Ortizek lan bikaina indegu partidu buelta emateko eta partidua lortzeko, partidua txapela eta partidua aurrera atatzeko, Eta hor, ongoan bere haike horre mungiko delegatu modun da mungira gunda hogeta bihaztiko txapela. Mungiako ordezkaria jetxi eta toki utzi beharko dute senior mailako bi pelotariak hartzeko. Oraintxe amaitu da finala. Aitor Azpuru ez du ezertan asmatu eta bost tanto besterik ez ditu egin. Mikel Madariagak jarri dio zilarrezko domina eta denak orain azkeneko txapeldunaren zain. Inigo Artenetxek Ezamari emango dio senior mailako txapela. Alkatea eta Landera Jartza eta Jose Manuel Fuentes Bizkaiko pelotako lehendakaria emango diote Maraikorrek. 222 pilotarik parte hartu dute Bizkaiko kluben arteko Lauterriko kopa honetan. Bigarren ekitaldia da, iaz ekin zioten, arrakastatu izan zen iazkoa, baita aurtengo ere, kadeteetan 81 pilotarik hartu dute parte, juveniletan 63, 22 urte zazpikoetan 18, eta senioretan beste hainbeste izan dira. Bigarren abokatu eta hirugarren edizioa prestatzen hasi beharko, Carmelo. Bai, badakit amaitik aurrera beste txapelketa batzuk antolatzeko edo prestatzeko prest daudela federaziokoak, bai eskuz, bai zestaz, bai palaz, da, undino aukurtzu amaitzeko falta da denporatxu eta gero udako pena betorko da, eta, asuntua da, ekin lanien, da, gazteak eta frontura urbiltzen dugu zen, eta gero, gazte gehiago bai mutilde bai neska, pelota munduen eta pelota mundu honetan bizi direzen. Gaur adina etortzen bali medira beti, ez da gutxi. Eskerrik asko, Carmelo Ariznabarreta. Horren arte, segi da lanean, Bizkaiko Federazioak antolatutako txapelketa amaitu da, zorionak parte hartzaile guztiei, hurren arte.